Diotenaren, herriko plazan personaldeko mezuak ikusteak EAJ-ko zinegotziak mintzen ditu. Hori da, plazaratu den beste adierazten. Eta, hau, ez da egia. Ez da egia. Honen gainean baita, esan ideguna da, argi eta garbi, eta dira Gipuzkoako batzar nagusietan onartu da, eta hori Alderdi Sozialistak, Zeridu Podemos eta EAJ berretxun dugu eta bat egiten dugu, eta gutako guztiok berrezen dugu, zortzi puntutako idazkiak onartzen dugu, eta irakur egin ditutare bat. Guk arrasateko EAJ, Ibon Arruze, Anuskaztura, Mario Barretzen Arkari, gutako bakoitzak, bat egiten dugu, espetxe politika baten ondoritako bat, presoa gaien familia komunitatik gertu dugu espetxetara, eramatea guk guztiz bat egiten dugu honekin. Guztiz bat egiten dugu, espetxak lokalotiko laugarren artikuloak kasotako eskubideak benetan etetzen oinarritutako espetxe politika batek aldekoak dela. Azpimarratu nahi dugu baita urrutze politika bereziki, baina bat egiten dugu presoan zenbideta eratuko irakazkien ondorio justuak direla. Bat egiten dugu, Espainiako gobernuari behin da eskatu bat diogula, aldatu bezala daukan espetxe politika eta guztiekin baten egiten dugu. Orduan, zabaltzen ari dira, irrelako hauek ez dira egia. Eta guzti hau, mozio hau bakara dugu, batez ere, bizitzaren eta errespetu horren alde zeren eta